Ernai Gaztantolakundeko gazteok, Palestinako gazteekin bat egiten dugulako. Kaixo, Igor López de Munain naiz, eta Euskal Herria Bilduko parlamentaria. Ni Jesus Valencia naiz. Bendeta taldeko kideak gara, eta Israelen aurkako boikota, desinbertsioa eta santzioaren kanpainarekin bat egin nahi dugu. Alabedik bat egiten du BDZ kanpainarekin. Jala! BDZ aurrera, Euskal Herria, jala. Euskal Herria con la campaña del boicot a Israel. Israeleko estatuak legedia internazionala behingoz bete dezan. Argizuko herriak eta Argizuko udalak bat egingo du BDZ eta kanpainarekin ere. Eta hementxe BDZ-ren kanpaina babesa ematen. Eta BDZ kanpainaren alde nago. En solidarité avec le peuple palestinien, pour soutenir son droit à l'autodétermination et aussi dans le cadre de la lutte contre l'impérialisme. Sionismo hori gabeko Euskal Herriarekitze bidean, topatuko ere bat egiten du BDZ-arekin. Haupa, Guardia Mazka taldea gara, eta askatasuna maite dugulako egiten dugu borroka. Gatibu taldeak ere, Israelen kontrako boikot, desinbertsio eta zigor kanpainaren alde egiten dugu. Kaixo! Gu beha, emarri taldeko neska batzuk, Astiarra hoi hartzun eta lezokoa geha, eta atxikimentu ematen diogu, BDZ eta kanpaina. Bizkaiko Urtsintza Eskolatik bat egiten dugu BDS kanpainarekin. Argiak bat egiten du ekimen honekin, eta noski dugun enean eta gure indarrekin segituko dugu informatzen Palestinan gertatzen ari den injustizia larri honetaz. Iruditzen zait importantea dela, bazken batean, palestinarrek beraiek erabaki dutelako hori dela guk eragiteko dugun tresnari honena edo egokiena. Azkenean herri baten borondatea eta bestearen atxikimendua elkartzen direnean bereziki gauza bat adostuta edo ildo berean edo bide berean aurrera egiteko urratsak ematea erresagoa da eta polita. Eta sinisten dugu maitatzea askatasunean bizitzeko borroka egitea dela. Beraz, nahi dugu Palestina aske bat eta jala. Gure atxikimendua BDZ kanpainari eta BDZ kanpaina sustengatu eta inpultsatu behar dugula hemengo sindikatu erakunde, elkarte eta instituzio guztietatik. Ekimen honekin bat egiten dugula eta behia zabaldu nahi digu bide batez Euskal Herri osoari, baina baita Arabar Errioxako nekazari eta abeltzain eta lehenengo sektorean jarduten garen guztiei ekimen honekin bat egiteko eta aurrera egiteko. Palestina aurrera. Gu, jalarekin eta BDS kanpainarekin bat egiten dugu. Et après, pourquoi BDS? Parce que chacun est capable de le faire. Nous, on est un collectif, mais après, individuellement, chaque personne, en faisant ses courses, peut boycotter les produits israéliens. Boikota, desinbertsioa, santzioa. Gora Palestina askatuta. الصوب العالم يحط ستيلا بيوم استقلاله